Bueno, bertze behin hemen nago, bizikleta eskutan, eta kasu honetan etxalarren gaude. Aditu dut, etxalarre, bueno, naiz eta bide berdetik pixko bat urrun egon, hemen ere bai bizikletan ibiltzeko aukera paregabea dagola. Kasu honetan karreterako bizikletakin egingo dugu gaurko saioa, etxalartik Lizaietako portua igotzeko saiakera egingo dugu, ikusiko dugu abertze aurkitzen duten bidean zehar, eta zer ematen digun etxalar herri honek, beraz denbora galdu gabe, etorri berriro nerekin eta goazen ikustera. Bueno, Laura, eskerrik asko nerekin hemen berriro elkartzagatik, ikusten duzun bezala, bizikleta eskutan dut eta kaskoa burutan, horrek erran nahi du zerbait egin behar dutela bizikletakin. Bueno, lehendabiziko gauza, aurkeztu zure burua, non gauden eta zer egiten duzun zuk hemen? Bueno, ni Laura naiz, momentu honetan, orain dela urte bat edo kulturretxeko langilea, pixko bat, bueno, herriko kultura eta turismoaren inguruko gaiekin lanean tokatzen zait aritzea. Eta, bueno, hemen gaude, pixko batez, herriko turismo gune garrantzitsuenean edo, pixko bat hemen Lizako lorategi hontan ditugun estela diskoideoek dire pixko herriko ezagunenak, eta, bueno, hemen da pixko bat turismoaren erdigunea edo. Erran dizuten bezala, eta zuk aipatu duzun bezala turismoa, ez? Solastu duzu, kasu honetan, bueno, ni hemen bizikleta gainean, Nafarroak dituen txoko bereziak edo bizikletakin egiten aldien txoko bereziak bisitatzeko prest nago eta egiten ari naiz. Eta, bueno, hemen baztan bidasoan egin dutenagatik, ikusi dutenagatikan, tren txikito, ez? Bide berdeatik abiatu naiz, bertze herritatik ere pasatu naiz, baina etxalar aldibidez, bide berdetik pixko bat urrunago bezala arrautzen dugu. Kasu horretan, suposatzen dut ere, etxalar herriak turismo aldetik edo bizikleta turismo aldetik hori ere nabarituko du, ez? Ez da, etorriko hainbertze trenbidean ibiltzen diren familiakin edo horrelako turista. Bai, ez egia da, ez dela sobera nabaritzen. Azkenean 4 kilometro dire karreteraz, egin behar direna, gurutzatu behar da edo bidasoa edo errepidea, orduan ez da nabaritzen sobera trenbidetik turismoa llegatzen denik. Berez turismoa badago, landetxetan taola, baina justo trenbidean etortzen direnak ez dire iristen sobera. Bueno, naiz eta bide berdea etxalartik ez pasa edo urrun gelditu, etxalar ez da atzera gelditzen ez turismo jasangarrian edo bizikletakin ere bertzelako aukerak ere bai, naiz eta ez trenbidean izan, badauka ez aukera. Bai, hemen ohitura handia dago Lizaietako lepo hortatik bizikleta hitza honitz ibiltzen da. Ez da hola preziski deus markatua edo, baina saratik eta itzuli polita da eta bizikletakin hortik jende pila pasatzen da. Hori da klasiko bat hemen aurkitza alduguna, hemen Bortziri inguruan ez, igual berako itzulia saratik eta gero zuk erran duzuna Lizaietako portua igotzea eta bajatzea. Horretarako nago hemen ere bai, probatuko dut aber zer moduz ematen dian ere bai Lizaietako portuak eta komentatuko dizut, baina goazen pixko bat solastera ere bai ez, ikusten dugu bizikletako turismoa hundirikan edo trenbidearekin lotua ez dagonez, bertzelako turismoa zerk, etxalarrek zer du aurkezteko bertzelako turistei edo... Bai, hemen etortzen diren turista gehienak gustatzen zaiete herria bera.
Hau da, hemen ez dagoela baliabide bat zehatza etortzen dela ikustera, baizik eta herria bera. Pues bai etxea ze zainduak dauden, bueno, pixkoat estruktura, eta gero bialtzen ditugu Antsoloko eta Auzora, presa ingurura eta hola. Orduan herriak berak badu zera bat, gainera, bueno, baditu herri polita izateatik edo bere egunean eman zioten sari bat, orain ere bertze olako lehiaketa batean bigarren gelditu da, Nafarro guzian, eta bueno, herri bezala badu bere... Osa, hurbiltzen da, ez? Jendiare bai Etxalarrera espreski honat, badu bertzelako ere bai zerbait ere esanguratsua, ez? Etxalarrek bai, karo, hori da. Hemen, herriaz aparte, ezagunak dire usategiak ere bai, non hau da azkenean, oraindik mantentzen da, 600 urte baino gehiago dituen sare bidezko uso harrapaketa sistema bat, eta udazken garaian bai etortzen dela jende pila bat hori ikustera. Justo dago herritik 7 kilometrotara, justo Sarako mugan egiten den mendilepoan egiten dute, Sarezko iza, eta hitzaiz berexia da. Historikoki beti etorri izan da jendia usategiak ikustera, eta guainik ere segitzen dute batzuk etortzen, eta tradizio berexia badakit ere bai, bisitak idatuak ere bai egiten dituzuelan usategietan, badago jendia pres edo etortzen da espreski hori ezagutzera edo hori? Bai, badago jende honitz, etortzen dena urtero badakina zer den, baina, karo, ez badei emakizu zer den, komen izaten da norbaitek esplikatzea. Azkenean dire elementu berria honitz, paletak, zatarrak, nola oiu egiten duten, trepak, kornetak, dire elementu haitza honitz aditua ditu nahi hendik, baina gero lekuan zaudenan norbaitek esplikatzen bali maizu, nik uste eskertzen den, eta jende, bai, urtero jendea animatzen da, bai. Dena bezala urteak antzina joan lala, historiakin konparatzen badugu, lehenagoko garaiakin konparatzen badugu, hor ere bai aldaketaren bat gertatu izan du da, ez? Uso kantitatean edo horrelako gauzetan, ez? Bai, lehen zen zonaldeko negozioriko bena, kriston uso pila errautzen zen, eta horrekin diru honitzira bazen zen enpresa baten pare, nik uste zen. Gaur egun ja mantentzen da, hemengo kultura mantentzeagatik, tradizioa mantentzeagatik, baina harrapaketako purua aitzaiz txikila da. Baina, behintzat hor nik uste importantia denez, behintzat bizirik dagola eta oroitarazten digu ez, nondik heldu garen, ze orain dela 600 urte, etzen armarik etzen deus, eta, janaria lortzeko zelan egin behar zuten, eta nik uste, eiza gaur egun ez dago sobera ongi ikusia, baina, gero jendia entetzen delikan eta bai polita dela, hori ez, gehien bat, nondik heldu garen hori oroitarazten digulako, bai. Historia eta pixko solastu dugu. Gero hemen Etxalarrek olako ekitaldiren bat edo antolatzen du, ez dakit, adibidez, bizikleta gainean edo bizikleta eskutan dutela, bizikletakin zerbaitera antolatzen da, bizikletaz aparte oinezko ibilaldiak, mendiarekin, naturarekin, turismo jasangarriarekin lotzen dugun zerbait ere badauka Etxalarrek? Bai, jende pila etortzen da hori mendi bilbideak egitera, badaude markatuak daudenak, guain berriz homologatuko dituguena gainera, eta jende pila etortzen da hortara, eta bizikletan inguruan oraindik markatutako biderik ez dago, baina joan den urtean hasi zen herriko hori ez, bizikleta gustatzen zaion taldetxo bat, BTT martxa bat antolatzen, arrakastatxoa izan zen, eta urten berriz ere maiatzan antolatuko dute, eta nik uste gogotsu dauden, eta ekimen polita egiten dute. Pues nik uste dut, Laura, eman dizkiazun informazio guztiakin eta hori denakin, klaro gelditzen zain nora etorri nahi zen, ze aukerak ditugun hemen Etxalarren, eta erran bezala, guaintxe bizikleta gainean jarriko naiz, eta probatuko dut Lizaietako portu famatu hori, aber norbait arrautzen duten bidean laguntzen dian edo ez naizen galtzen. Bai, seguro. Eta, bertzerik gabe eskerrik asko hemen nerekin elkartzeagatikan eta informazio hori guztia emateagatik eta kontatuko dizu eta bertzen joak izaiten. Aitzongi, eskerrik asko zuri. Bai, zuri gerarte. Aio. Gaur egun polita Etxalarren Lizaietako portua goitzeko intentzioakin, zer moduz ematen dian
Aber ez den hainen gogorra Lizaietako portua. Venga, a ber, guain nondik da, ezker eskuin, ez dakit nondik den, ezker eskuin. Egunon berriro. Jepa, egunon. A ber, galdetu behar diot. Egunon. Egunon. Egunon, Ibai, zer moduz? Hementxe, zalantza bat. Bota. Lizaietara joateko ez dakit joan marra naizen hortikan edo antzinera. Ez, kotxeatu haien hortatik, hortik goiti badituzu 8 kilometro eskaz. Hemendikan Etxalarretikan Lizaietara 8 kilometro. Eskaz, ez dira baina gogorrak. Nahiko eraungarriak. Hasiera Xoabia, tartian badagola malda gexio, eta bino gero, lagunduko diazu? Guatzen elkarrekin. Hemen badagola soinua guatzen. Guatzen elkarrekin, bai, bota. Osea, zu hemen bertakoa zara, ez? Bai, jaioa eta bertan bizi naiz. Bertan bizi, bertan jaio, orduan bizikleta ikusten dut ere bai ekipatua zaudela bizikletan gainean, horrek erran nahi du bizikletan ibiltzen zarela, ez? Bai, saiatzen naiz, gustoko dut arron eta bai karreteraz eta bai mendian ere bai. Naiz eta igual mendian gehiago ibiltzen naizen eta gustature igual gehiago gustatzen zait. Bizikleta da zure afizioa, ez? Ez da ofizioa eta deus ere. Ez ofizioa, inondik ere, afizioa. Bueno, ez dizut galdetu izena, Agiarran, zein da zure izena? Niri hemen herrian Riki bezala izautzen dute, berez Javier Iriarte naiz. Riki. Izaguna gehiago hemen herrian eta inguruan Riki bezala. Bueno, Riki, orduan fiatuko nahi zuretaz, eta Lizaietako portuari buruz, zer erraten aldiazu, zer suposatzen dut, 2 milion gehiotan kobratu izanen duzulazuk, ez? Bai, hau nizan, hemen herrian txiki-txikitatik, hemen biziko igoera, hemen usatitakoa da, badago bertze bat Zugarramurdi aldera, Horizki aldera, baina hori arrongo gorra da, baina hemen bai, hemen hasitzen gara nola bait herritarrak eta gero jende haunitz etortzen da. Bai. Eskualdekoa, bai frantsesak eta portu honetan jende haunitz ibiltzen da. Erran dizuten bezala, besta portu gogorra, polita da eta trafikoare nahiko ez da trafika handirik izaten eta jendia ikusten da eta seguru gaur ere norbait ikusiko dugu lagoiti edo behiti fijo bai ez. Seguro, Laurakin egon gara solasian, aipatu dugu ez, egon gara solasten ni berez, ni ari naiz Nafarroko hori bide, bizikletakin egiten aldiren bide ezagunak edo erakusten. Ongi. Eta tren txikito edo Baztan bidasoako bide berdea, aipatu dugu Etxalarretik pixkot urrun dagola, ez? Edo separatua dagola herria bide berdetikan. Bai, azkenin jautsi barra da Nazional ondora, hori da. Hotelaino eta badire 4 kilometro, trafikoare bada, orduan ez da lesakar batentzako edo beratar batentzako bezala. Bertan dugula, ez? Hoixe, eta guk hori da. Gero sarbidea de, janbarra zara lesakado igantzira, hori da, kontu hori hola dugu. Eta, guazen pixkoat zuri buruz solastera edo, ez? Erran duzu, bizikletan saiatzen zarela ibiltzen, baina nire ustez, bizikletan bastante ibiltzen zarela. Eta erran duzu gehiago, igual, mendian. Zure txikitako gauza bat izan da, edo berando hasi zinen ibiltzen, edo? Ni hola bizikletan maiztasunakin, zerran dezagun 10-12 urte, leheno beti ibili izan du naiz, herri mailan pilota eta futbola, eta gero, pixkot gero ere futbol salan, gure txokoan ere ibili nintzen urte batzuk, eta gero, hori utzita gero, beti ere gustuko izan dut bizikleta, Bai. Eta guan hori horren ondotik bizikletak hasi nintzen, eta hori izaten da nire girola aukera duten bakotxen, bizikleta hartzen dut, karreterakoa, mendikoa. Binon, erran duzu igual mendikoa gehiago? Bai, martxak eta hoitara batez ere mendikotara joaten naiz. Guainik ez dut probature karreterako martxa bat, eta probatzekotan nago bai karreterako eta bai grabelekoa. Bai, hori da bertzen modalidade berri bat, gaur egun dagoela bastante modan, ez, igual? Bai, de hecho, bizikleta hau, erauki dute bizikleta hau, ditut da grabelekoa karreterako gubiertekin. Eta pixkot egokitzen
biletara moldatzen albaita, orduan. Badakite bai, bizikletako markak eta fabrikantik eta nola deri jendia engantzatzeko eta hori, Bai, versatilidadea handia. Erran duzu, martxak, ez? Bizikletako martxak parte hartu duzula batez ere mendiko martxak. Bai. Ze martxatan edo, zein da zure hortan parte hartzeko helburua edo... Niri disfrutatzea eta batez ere lehenbizikoa disfrutatzea izaten da. Eta gero, beti zure denborak hobetzen badituzu eta betire satisfazio bat izaten da. Hori ere bai, lehenbizikoa izaten da hori gozatzea. De hecho, gaur ez igande honetan, nuie Arnedora, hama dago martxa bat, aizpoleta diote, nahiko gogorra izango da, ni mentalidade horrekin jokin naiz. Disfrutatzera, leku berri bat izautzera bezala, hori da. Asteburu pasa ere bai da hola, eta... Ez, kaso honetan, egunean bertan ingo du joan etorria, hori izaten da. Gero martxak, hemen ingurukotan parte hartzen saiatzen naiz. Bai. Bera, Lesaka, Zumbilla, Leitza, eta gero, urrunagotan ere joaten naiz, hor egiten dena Tierra Estella epiko Lizarran. Oiak denak mendibizikletako martxak. Bueno, eta hemen, etxalarrekoa zarela erran duzu. Bai. Etxalarrek Laurari galdetu diogu, zerbait aipatu digu. Hemen, baduzue hola bizikletarekin zerikusia duen ekitaldiren bat antolatzeko edo intentzioa edo egin duzue. Bai. Iaz berreskuratu genuen urte haunitz eta gero ez dakitzen bat urte, 20 urte eta gero, ez dakit 30 inguru urte eta gero berreskuratu zen Etxalarko BTT martxa. 3. edizioa egin zen iaz, eta aurten 4. edizioa maiatzaren 30an izanen da. Bira. Iazkoa gainera arrakastatxo izatzen. Pues bira, ze ongi. 200 bat bizikleta, jendia hitz konten. Hori erran duzu, berreskuratu duzuela, hoize gertatu zen, noizbait ere utzi zen egitez. Lehen bi edizioak egin ziren, 83an eta 88an olako zerbaite. Ostras. Eta gero beti kuadril bat bada, igandetan bada nola baiteko kedada bat. Bai. Eta hortan beti berreskuratu beharko da, inberko da zerbait ez dakitze. Eta iaz egin zen, arrakastatxo eta aurten ere bai. Eta izen emateak irekia daude, dagoeneko badire 55 bat apuntuk. Eta martxa honak indua jantolaketare bai. Eta hori erramezara maiatzaren 30an, launtakin, bedetzitan, izanen da 4. edizioa. Hori, adibidez, horrelako eskualde batentzako herri txikia hauentzako hemen gaudela, zerbait ere eguna da, ez? Azkenean, turismoa bultzatzen du, erran dezagun turismo jasangarria ere izango dela. Kirola. Natura, gauza honiz. Herriko komertzioei laguntza, ere bai. Betire jendia erakarrita, beti denien nabaritzen da, bai. Bueno, nik ja nabari dut, hemen malda, Bizkanaka hasiera xabia du, baina gero bizkanaka gogortzen hasitzen da, baina nahiko eraungarria da. Erran duzu, zen media du hori Bizaietako portuak? Ez da bortzera jetuko, Ez da bortzera jetuko? Ez dut uste. Bertzaldetik, saraldetik bai dela bizko gogortxigua, motxagua, karretera berare zakartxigua. Ni errate dizut, arrogon guztuko da puertu hau eskualdeari guzti. Gipuzko arraunitz pasatzen hemendik. Justo muga egiten dugu, Lapurdikin ere bai, ez? Orduan, hortikan ere bai, etorriko da jende... Ohitura gehiago da igual, iparraldetik Etxalarra aldera pasatzea. Naiz da bi zentzutan egiten den haunitz, Min igual, zentzu horretan igual gehien. Eta Etxalarrek badauka mendibizikletan ibiltzeko Laurak erran digu, hola markatua ez dagoela, ez, Etxalar? Ez, markaturik ez. Eta badago intentzioa noizbait ere edo solastu da
hori talde bat elkartzea eta proposamena igual udaletxeari botatzea dolako zerbait? Hortan nio ez da haietu, betire solastu izan da, ongi honen zela, zerbaiten markatu egotia, minio kontu da gaur egun denak baditugula GPS-ak eta gauzak, eta trakak ere izaten dira honitz, non nahi, interneten, orduan. Minio ez dakit zerbait ere, ustez, martxan badela horren inguruan. Badakit lesakan eta badirela olakoak, eta mira, ipatzen izun bezala, badugu ja bizikleta. Epa, egunon. Edarte. Goiz ere, bai, Bai, errate izut, eta egurdi aldera gehi izanen dire. Piskot, guainik ere neguan gaude, nahiz eta gaur nahiko epel. Hori erramar nitzun. Epel dago, mine guainik ere neguan gaude, eta Udan, goiz-goiztikan, egun guztian bizikletak. hor, Etxalarko zentruan ikusi dut ostatu batzuk taba daudela, eta suposatzen dut hor udan egongo dela denbora guztian, terrazak betiak, bizikletak hor aparkatuak. Bai, eta baita ere, Lizai eta Goian dagoen ostatuan ere, izaten dire bizikleta honitz. Kasu horretan gehiago hortan ere agertzen dire mendikoak. Azkenin Lizai eta hor mendian bertan baitago. Eta han izaten dire bai karreterakoak eta bai mendikoak. Herrian gehiago igual karreterakoak ikusten dire. Bueno, pues, hemen txeibaki gara. Nabaridaia, malda, Tarte gogortxikoan gaude. Erranduzu, 8 kilometro edo 6? Zazpi eskaz, zazpi. Barkatu, 8 eskaz, zazpi eta piko. Etxalartik? Bai, plazatik, hola. Ni ja nekatzen hasi naiz, Bueno, batze poli-poliki. Polliki joango gara. Pista, momentuz, basoa edo, ez gaude hemen gordeak, ez dugu aizerik jotzen ta deus. Ez, nahiko hortak horregatik ere jendia aiziak ere zio sobera jotzen, ez da adibidez agina bezala, aginan aiziak gehiago jotzen du. Hau arbolagatik, ero duen kurbegatik, goitxuragatik, babestuagoa bezala da, zati hau gero, goian ja ageriago dago dena eta hor bai jotzen du aiziak. Eta biztak ere bai izango dire, pues, ja polita guk edo ikusko duzu eskualde guztia. Bai, iparraldia eta hegoaldia. Gure eskualdea eta gero Sara eta alderdi guzti hori. Bueno, pues nada, segituko dugu. Zematzen poli-poliki. Eta aber zematen digun. Haietzen garen goitira. Bai, noski bai. Así que, igual, platano bat edo jamarko dut bide erdian. Baina egiarran, momentuz, agitzongi, eta eskerrak harrapatu dizuten. Eta hasierako tramo guzti hau, elkarrekin, txutik paratuko nahi nire bai. Makila hauekin ezin dut minon. Bueno, hemen ja pixko lasaiago, Bai, tarteko tramu hau. Ostras! Xabixioa da, eta guain ja hasitzen dire, ja leheno arbolpian joan gara, eta ja ezkerraldera behitzen baduzu, ja hasitzen da herria ikusten, eta inguruko mendiak. Horrek erran nahi du ja ari garela hietzen, ez da? Bai, ja kilometro pare bat dola faltako zaizkigu. Ze ongi, ze eroso zure esplikazioekin eta denakin, horrela egiten alda. Motxagoa, betire ez, bakarka joan eta edo lagunakin joan eta betire bizikletan eskertzen da. Sola salditxo bat, irri batzuk, eta erraxego egiten dire, bai maldak eta bai kilometroak. Eta Riki, ja bukatzeko edo, ja gelditzen zaiguna, bizikleta zibiltzeaz gain, ze lotura, edo baduzu loturarikola, ez dakit, ofizioki bizikletarekin zer ikusia duena edo zerbait? Ni informatikari teknikarian naiz, eta bertze gauzen artean eramaten ditut web horri batzuk, eta enpresa batzuen sare sozialak, eta tartean Katea Baiken web horri eta sare sozialak nik erauten ditut. Katea Baikek lagundu zidan niri lehendabiziko etapan, pintxatu nuen, kasualidadez harrapatu nintzen Mikelekin, Josemi Nagusian semiakin, eta justo errantzian, hemen dago nire aia badula tailerra, eta ni, ze tailer, eta bai, Katea Baik. Eta ni, ostras, pues, dago idekia? Bai, idekia dago. Eta moldatzalde pintxatzua, eta moldatu zian
bere langileak. Ongi, jeraiek. Hori da. Ongi, eta batetik hori katea baik, eta gero bertzetik ere gauza bera, lan bera egiten du, sare sozialak eraman, Patxi Bilaren enpresaren, hori da, sare sozialak 360 Cycling, no? Patxi Bila, beratarra, txirrendulari profesionala izan dagoa, guain borako eta orain borako zuzendaria. Ja, eurek biekin, katea baik eta 360 Cyclingekin, erauki ditut, lauzpabost urte da lan horietan. Ze ongi. Osea, lotura baduzu, egia Orduan, ez da izan arraruarez zurekin arrautzia hor etxalarren, ez? Azkenin hori da. Bizikletakin eta kontu horietan beti mundu horretan, gustatzen zain mundu horretan, eta sorte izan dut lanare pixko bat hortik lortziare, bai. Ze ongi. Bueno, pues... Gusten duzu aipatzen izuna. Ja, eguzkia gainera egun goxua. Eguraldiare. Bikaina. Bikaina tokatu zaigu, 9 kilometro. Uste du gelitzen zaigula. 10garrena eta 11garrena. 2 eta piko. Lehen igual gutixi faltazela erratizu dino ez 2 eta piko. Ni ja uste nun kilometroa gelitzen zela eta... Nahaztu inaiz. Ostras! Minolasa, ja, erraxena eta gainera bira bizta hauekin eta eguzki goxio honekin tita batik gaude goian. Bueno, pues ahitzongi, pues a ver, zuek ere suertia duzuen zuen BTT ekitaldi horrekin. A ber, azkenean lana izango da, ez? Implikazioa unitz horrelako zerbait ateitzeko. Ja, hasi ginen, ekitalditxo diru pixkotere bildu behar baita, zera ambulantziak eta bertzelako kontua kontratatzeko. Eta ja, hasi ginen murtxapelketa batekin, zozketa bat, saski baten zozketa, bingo bat ere egin genuen, gero ere kamisetare salgai ere jarri dugu, eta baita ere izena ematen dutenek kamiseta izanen dute, mina aparte ere erosten alda kamiseta, eta izen ematea nahi duenak egin dezake Rock de Sport datarian, zuzenian bilatu etxalar BTT eta segidura bertzen da, edo bertzela etxalar BTT kontuetan, Instagram eta Facebooken hor dago lotura. Suposatzen dut zuk eramango dituzula horiek ere bai? Ez kasu honetan ez. Bertze batek. Bale. Bertze batek. Ze suposatzen dut horrek ere hori dena antolatzea atzetik lan pila bat dagoela eta... Hori da, 6 o 7 lagun gara hola pixko talde nagusian eta gero noski Bolondresen laguntza behar dugu bideak garbitzeko eta bertze lanetarako, eta gero egunian bertan luntza eskaintzeko, bide gurutzetan, eta olako gauzetan laguntzeko. Ze azkenean kanpotik norbait ere bere bizian ez balin bada sartu antolakuntza batean, pues ez du ikusten atzetik zenbateko lana dagoen. Eta noiztik heldu den lan hori. Hori da, eta azkenean implikazioa beharrezkoa dela zerbait ere zuretzako, hori da, eta gero hor edozer gauzagatik kejatzen diren jende horientzako pixko bat pentsatzea zu hor egoteko, atzetik egon dela jende bat, zu bezala biziketan ibiltzen dena, eta igual momentu horretan ez dagoela biziketa gainin, egon bar delako zuri bide gurutze batin ezker eskuin errateko. Olako izaten dire, eta gero baloratu, herri txiki bat garela, eta lan pila bat dagoela. Hoxe, dena Bolondreski, eta hori da opariak ere eskaintzen ditugu, ere proba egunean, eta horiek ere ate joka joan barra da, eskatzen, eta bueno, gustuko dugunez mundu hau gustora egiten dugu. Eta gero egunean bertan parte hartzaileen hitzonak jasotzen badituzu, horrek ematen du indarra urrengo urtin egiteko. Eta ia zola bukatu zen, jendia arron konten, eta horrek bultzatzen zigun urrengo edizio antolatzera. Bueno, pues ya está, nik Gusten ja ezkerraldera. Uste minon luzegoa egiten ari zait, orainik falta zaizkigu 2 kilometro. Miopolitenak eta guzi derki. Espalde ez dutela goitzen hau, tie. Beti atzera egiten duen. Zerrebes, bertzatetik? Beti.
Horregatik erraten izu beti oikoagoa. Eta gero izaten da, irundarrek eta kontrolatuagoa dute, haizego egunetan omen da, hobeki iparraldetik zentzu horretan egitea, zeba. Iten bazu aldrebes, haizeak, haizeguak nolabait, gehiago moleste dizu, arpegian jotze dizu, eta beti ere bakizu biziketan haizia ez dela bat ere lagun izaten. Ni konturatu nintzen, biziketa hau erosi nuenean, Ibardinera lehendabiziko aldiago, eta bajatzen hasi, eta ez zonari haizerik taula, baina igual, rafaga. Eta rueda perfilatuakin, de repente kurba batia, kriston volantazoa bezala, ematen dizu, klaro. Perfila, mendikukin ere nabaritzen da haizia bastante, azkenin rueda potoloiekin eta jantarekin, dute perfila handia ere, Mino, karreterako janta hueko. Azken kilometrua. Hori da. Espreina bota behar didazu? Bueno, lasai horrek era. Guain azte etorri garen bezala. Bueno, goitin lizaietan, ze aurkituko dut? Goia lizaitan, lehengo aduana zarra hor dago, moldatzen ari direna. Udalak hor egin behar du olako bizita zentro bat, bizkot lizaietako inguruko gauzak bitzen dituena, batez ere izango da, usategiak, ez? Usategitako kontuak. Laura komentatu dugu, bai. Badaude nik uste bertze gaiak ere, bizkot historia, inguruko natura, oinezko ibilbideak, azkenik gaino horrek baditu uso kontutik aparte ere baditu gauz gehiago, eta pentsatzen dut, horien denak hortik bizkot erakutsiko dituztela, eta gero daude bi jatetxe. Bai, betiko lizaieta jatetxea, etxalarko aldian, eta gero bertze bat, sarako aldian ere bertze jatetxe bat. Eta hor izaten da nolabait, deskanso leku edo... Osa, mereziko du goitzia goiti, zeren gero zerbait hartzeko aukera dago. Baita ere horti pasatzen da jerre, Transpirenaikako ibilbidea, eta udan bai ikusten dela motxilero gehiago. Osa, leku estrategikoa, Bai, leku ona ja, gainera leku polita da, baduz ostatu bat, bizkoz deskanse lekua, indarrak atzeko lekua. Familiakin goratzeko goiti, eta oinez ibiltzeko, erranduzula. Baita ere. Inguruko herritakoak ere, batez ere lesaka beratik ere etortzen dire, nolabait izaten dute lizaietako ostatua helburu edo. Araño joanan, pintxo tragoa edo zerbait hartu eta huelta. Guazen saltzera, eta venga. Hoixe, aitzaki horrekin bizkot ibili eta lizaitan joan. Bueno, pues idekia baldin badago, hemen nik hartuko dut zerbait. Bai, seguro eski baietz idekia da. Zu, ez dakit segitu behar duzun entrenatzen edo, bertzelaz, gonbituko dizut kafesen batera. Idea dut jarraitzekoa. Agitz ongi. Bizkot ibiliko naiz eta eguraldia bikaina dago. Hoixe, proistu barra da. Ongi, bueno, azkenko metruak. Jazta, ja. Gusi, aipatzen izuna bira ze bizta edarrak ikusten diren, ja. Bai. Jo, eguraldiare bai bikaina. Bai, ala dugu, bai. Freskagarri eder bat edateko hor lizaietan. Iturria ere bada. Erran gaina berezia dela lizaietakoa, jende haunitzen ibiltzen da. Eta ikusko duzu guain ere, seguro badirela kotxiak mendizalenak, pasitara etorri direnak, bizikletak ere seguro izango direla, denetik. Ongi, bueno. Ze eguraldia, ze egun aproposa aukeratu duten gaur egiteko. Bai eguraldeagatik, bai konpainiagatik ere bai. Eskerrik asko moten. Horrela errex egiten da, Nahiz eta kostatu pixko bat. Bueno, hau bakarrik edo bertze gauz bat izaten da. Igual zure buruak gehi estutzen duzu, baina horrela solasian ederki gotzen da. Bueno, azkenko metroak, ez? Ja, hor dugu 11. kilometroaren postia. Horri izango zen, 7. kilometroa herritik. Eta ja, zazpita baztakitzen bat izango diren, 500, 600, nolako zerbait. 8 eskaz. Bueno.
Nire neskari gustatzen zaizkio grabeleko bizikletak, tio. Baina dire garestik. Bueno, dituzu... Mira, guain badago, ez dakit ze altura du, mila guain badago katean gaur zintxilikatu du, gainera web horrian. 1000 eurotan aluminiozko bat gainera, gustatuko zaio. Ez dakit gustatuko zaio. Ez dugu bateria unitz, Zera, hola, arroiz kolorian eskantzako berzio bat bezala da. Ez dakit zetaia duen. Igual, hori egokitzen altzaio, gustatzen bat zaio. Grabela, bueno, azkeneko metroa ja. Bazen joan. Hemen erreferentzia, hola, izaten da, hola, pixkot, estutuz joak izarelikan, hirugarren kartelan dago nola behit gaina. Hori izaten da, noiz agertzen den hirugarrena. Eta hartan ja pixkot behiti egiten du, eta ja Lizaietako gaina segidan. Hortxe, ja hirugarrena, hor da hirugarrena. Hortxe bukatzen da malda. Bueno. Ya está, ikusi. Eskenin, zu holako grabaketetan eta lortuko duzu forman jartzia. Ez dakit. Ojalá. Denekin hola pixko bat inez. Bueno. Egiarran eskerrak horreri, Bertzela. Bueno, ya está. Ja. Malda beti. Pixko. Falso llano derraten zaion honeri. Bueno, nik uste behiti ere egiten duela honek. Eta hortxe dugu. Biztan. Lizaietako gaina. Ongi heldu da, guain hemen. Deskansillo hau. Aize pixko eta hartzeko, Nik nire platanoa orain jango dut. Hortxe dago, Lizaietako itxola hau, aduana eta... Bueno, pues Riki, hor geldituko gara kartelan. Ongi. Emango dizut eskerrak, eskua eman, eta hor utziko dizut ja zure entrenamientua egiteko eguna. Ja dut pixko zurekin eta meketako dola itzulin, zeba lanin erzitu harra dut, atzaldi banuile Iruñana. Agitzongi, pues a ber, kartela arrautzen dugun zerbait. Han dugu. Bira, geldituko gara hor, hemen karretera erdian geldituko gara. Bale, nahi zu bezala. Haietu gara. Lizaietako portura. Bueno, Riki, eskerrik asko haunitz. Ez da deuse, plazer bat. Eta plazerra neria izan da egiarran. Bastante eroso egin didazu bidea, ez dut uste bakarrikan egiteko gai izango nintzen ilan. Posten nahi. Así que eskerrik asko eta bueno, haber ikusikan garen hortikan eta sorte hon antolakuntza horietan. Eskerrik asko. Eta bueno, pues animo, vale? Eskerrik asko haunitz. Venga, bamote. Zuri, gero arte. Aio. Bueno, ja pixko bat arnasa hartua eta deskansatua eta gero, hemen nago Lizaietan, erran bezala gaur etxalarren hasi dugu, Laurakin izan dugu elkarrizketa nahiko interesgarria eta gero zorionez Rikikin arrautu naiz, etxalarkua, eta berak lagundu ditonat Lizaietara goitzen, eta egiarran laguntza ederra izan da. Etapa polita, nabari da hemengo klasikoetako bat dela Lizaietako portua, batez ere ematen dituen aukeragatik eta busategiak eta hemen dauden jatetxeagatik, beraz, bertzerik gabe espero dut, gustokoa izatea etapa hau eta bertzerik gabe hurrengo batean ikusiko dugu elkar. Gero arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.